Bermeoko Maino auzoko Karmen jaiak ostiralean uztailaren 13an hasiko dira eta uztailaren 17 arte ekimen ugari izango dira bertan. Sukalki eguna, tortilla txapelketa, herri kirolak, umentzako jolasak, trikitilariak, euskaraldia eta abar. Maino auzoko jaiak ostiralean hasiko dira arratsaldeko 7:30etan. Txupinazoarekin. Eta ondoren 8etan mus txapelketa izango da. Larun batean, 33. sukalki eguna ospatuko da. Izen ematea goizeko 11etan izango da eta eguerdiko ordu 1:00 sukalkiaren aurkezpena egingo da. Arratsaldeko 6 inguruan jakingo da irabazleen berri. Sari banaketa ekitaldian. 6:30etan bigarren tortilla txapelketa egingo da. Tortillen aurkezpena iluntzeko 8etan izango da eta 8:30etan sari banaketa. Ondoren bertsoafaria izango da. Eta ostean, musikarekin gozatzeko aukera izango dute bertaratzen diren guztiek, Eleizagoien aizpen erromeriarekin. Egun guztian zehar umeek gaztelu puzgarrian gozatu ahal izango dute. Bermeoko euskaraldiak Mainuko jaietan ere presentzia izango du. Izan ere, larun batean, uztailaren 14an, arratsaldeko 7:30 inguruan, herritarrei informazioa eskainiko zaie. Eta horretarako eskuorriak eta gaztentzako komekokosak banatuko dituzte. Euskaraldiaren maoiezko zapiak ere erosteko aukera egongo da. Igandean, uztailaren 15ean goizeko 11:30etan meza egongo da, eta umeek egun guztian zehar gaztelu puzgarrian gozatzeko aukera izango dute. Gaueko 9:00etan zaldi probak ikusteko aukera egongo da. Karmen egunean, goizeko 11:30etan meza nagusia izango da, eta 12:30etan umeek jolasekin ondo pasatzeko aukera izango dute. Eta euskararekin baita ere. Izan ere, euskaraldia ekimena presente egongo da. Arratsaldeko 7etan, mesaren ostean, 7:30etan herri kirolen txanda izango da, eta 9:00etan zaldi probak izango dira. Egun guztian zehar, Roberto eta Idoia trikitilariek giroa alaituko dute eta umeek gaztelu puzgarrian gozatu ahal izango dute. Uztailaren 17an, asteartean, goizeko 11:30etan meza nagusia izango da. Arratsaldeko 8etan, trikitilariekin gozatzeko aukera izango dute bertaratutakoek, bakaioa dastatzen duten bitartean. Gaueko 9:00etan zaldi probak izango dira eta ondoren sari banaketa. Mainuko jaiei amaiera emateko, nekazal turismo batean egonaldi batean zozketa egingo da.